Abuztuan 22an, goizaldean, hauts bel batzek zikindu zuen Berribai, Olabarrieta eta Txistulanda auzoan. Lantegitik ez digute abisurik eman eta guk deitu arren ez digute erantzun. Brigestoneko inzidentzia dela eta Galdakaoko udalak dispositibo berezi bat jarri du martxan garbiketa egiteko. Aperribai auzoa zeukan aurreko itxura berdina eukiteko. Asteartean dispositiboa martxan jarri zen eta auzo osoa garbitu eginda. Hala ere, bebai bi telefono jarri doguz, auzokideak deitzeko zonalde zehatz bat ikusten badute ondino beltz dagoela, deituteko eta hor bertan bebai garbiketa egiteko. Galdakaoko udalak enpresari erantzukizunak bebai eskatu dizkio, alde batetik garbiketa gastuak euren gain hartzea, eta beste batetik auzokideen kezkak eta etxeetan eukin dituzten kalte ordainei erantzutea. Eta baita ere inzidentzia dela eta transmititu diegu euren protokoloetan Galdakaoko udala sartzea eta holango egoera bat berriz ere gertatzen bada, elkarrekin lan egiteko eta informazioa jarraian guk eukiteko eta auzokideei momentuan bertan helarazteko.